Beraz, hasiko gara la bigarren momentu honekin, haietek bide berri bat ideki du, eta haiete 10 urte berantago irakaspenak eta erronkak, hori da mintzaldi horren gaia, gure mintzalerek aurkeztuko ditut, Agus Hernan, Foro Sozial Iraunkorraren lehendakaria Euskal Herrian, naiz Funusaz bakibideko lehendakaria, eta Caroline Gibet Lafay, filosofoa, eta CNRS ikerketa zentroko kidea. Beraz, hasiko gara, zenta denbora gutxi baitugu, eta beraz, interbentzio laburrak, eta lehena badugu denbora pixka bat, gauzak errepikatzen dira pixka bat, politikariek errandituzten ondotik, zer irakaspen atera aietetik, ara, alde positiboak biztan dena, baita ere ezezkoak. Agus. Bonjour à tout le monde. Niretzat plazer handia da hemen izaitea, ni endaian bizi naiz eta egia da, engaiamendu hori gehiago egoaldean dagoela, baina nire engaiamendua baina beti begiratzen dut iparaldeko dinamika eta autetxi batzuekin topatzen naizera beste dosier bat zuen inguruan lan egin dutan lanean ezagutu dituzten autetxi batzuekin, Euskararen inguruan adibidez. Autopistatik lentorrelariko izuntan, gure bakearen eraikitzeko prozesua, 3 bide bat bezala, Iruña, Vitoria, Baiona, eta prozesu bakarra. Eraikuntza prozesu bakarra, baina 3 errealitateri egokitua. Iparaldekoa, oraintxe ikusi duguna, administrazioa handiarekin, egoaldekoa, ostegunean ikusi duguna, haieteko espiritua, Bru jaunak terminoa berriz errepikatu du, eta haieteko argazki hori, tendentzia politiko guziak ordezkaturik, Euskal Erkidegoko eta Nafarro Foru Erkidegoko tendentzia guziak eta sindikatu guziak ere bai, beraz, haieteko argazki bikoitz hori horrek frogatzen du bakearen prozesu inklusiboa dela, bakearen eraikitzearena. Bake prozesua 3 bidekoa joan etorri hainitzekin. Haietek esperantza haize handia bota zuen, eta gero prozesua argi gutxiko prozesuan izan zen, gero Baionako aldarrikapena 2014ko urrian lehioa ideki zuen berriro ere, eta gero pixkanaka lusorekin, beraz, eta armagabetze zibilarekin hasi gara, hola, iniziatiba maila bat abiatzeko posibilitatea ukanduko Veronik Dudue hemen dago, eta adiskidetasun handiarekin aipatzen dut, berak Gernikako 3. foroan aipatu zuen Berkoff fundazioaren izenean armagabetze zibilaren nozio hori izan, eta parean bai genuen gobernu bat Mariano Rajoyekin Espainian, bere ezaugarri bakarra zen, ez zuela ezer egiten, ez zuela telefonoa ere hartzen, nazioarteko kontaktu taldeari deiei etziela erantzuten. Beraz, maila batean, nik 3 bidetako prozesua gisa ikusten dut, joan etorri askorekin. Gaur egun Nafarroan badugu prozesu berezi bat, etzen agertu gaur egungo gobernua iritsi arte, azkeneko gobernuak, aintzinekoak gauza asko egin zuen bizikidetzaren inguruan, baina gaur egun Nafarroako sozialista eta geroa bairen gobernu horrek estrategia bat baduela, eta niretzat garrantzitsua da prozesu hori joan etorrietan, beraz blokatzearen parean
presuen gaiaren bokatzearen parean, bide bat ireki diguzuela, eta pentsatzen dute Espainiako gobernuaren, Sánchezen gobernuaren jarrera lagundua izan dela, hemen egin den lana, hemengo kontsentsua Frantzian egin den lana, Macronen gobernuarekin egin den lan horrek bidea ideki diola Sánchezi beraz, eta gaur egun konbentzituta nago, aintzinamenduak, Vincent Brut jaunak aipatu dituen aintzinamenduak, Espainian izan diren aintzinamenduak eta horiek lagunduko dutela eta Macronen evoluzioa lagunduko dutela. Hori iruditzen zaiz oso garrantzitsua dela. Prozesu bakarra da, hiru biderekin egokituak, realitate desberdine egokituak. Hori da, gaurkoaz aterako dutan lehen irakaspena. Ez diot zure erantzunari zuten bahan, orain, hirugarren interbentzioa da, egiten duten hirugarren interbentzioa, eta egokitzera saiatzen naiz, atzo kurtsalen ziren pertsonen dako, ara, saiatzen naiz elementu berriak ekartzera. Anaiz Funozaz, bakebideko lehendakaria beraz, zuretzat, zuk bizizan baituzu hori urbiletik, eta kritikak ere jasan dituzu, zenta, ara, normal da. Ze bilan ateratzen duzu, ze balantze, ze irakaspen ateratzen duzu. Nik lehenik hasiko naiz galdera batekin, D'abord, je vais faire ma prise de parole en français pour faciliter notre discussion. Bon, beraz, hasiko naiz eta nire galdera, gela honetan ea norbaitek pentsatzen ote zuen, dola 10 urte pentsatzen ote zuen, iparaldek hainbeste gauza ekarriko ziola bake prozesuari. Nire erantzuna da, ezetz, aiete oraindik gogoratzen naiz, badakit nunengoen nazioarteko aldarrikapen hori entzun dutalarik, ze emoziok piztu zidan horrek, lehen aldikoz Frantziako estatua aipatua zen, eragile gisa, eragile aktibo gisa, bake prozesu horretan, eta lehen aldikoz iparaldeko hor geunden, nazioarteko komunitate horren parean. Nahiz eta gaur egun, oraindik zailtasunak baitituzte 7 probintzien ideiaren integratzeko, zailtasunak baitituzte. Beraz, emozio oso indartsua, baina enuen inoiz pentsatuko hori izanen zinela partikulen aktibatzaile bat, eta alta izan da. Eta pentsatzen dut, iparraldean zerbait gertatu dela, hegoaldean gertatu ez dena. Eta hau da, hor zeuden pertsona batzuk, gizarte zibiliko pertsona batzuk, ez da baidan ari zirenak, jadanik, hor martenen kontrako euroaginduaren gatik, horrek gizartean galdera iniz sortu baitzuen, nola Frantziako gobernuak emaiten alduen militante politiko bat, emaiten aldion Espainiako justiziaren eskuetan, beraz hor izan da bultzada kolektibo bat, eta horrek eraman gaituela bide bat eraikitzera, eta hori da gaur egun azpimarratu nahi dutan bidea, eta batez ere metodoa. Pentsatzen dut aiete izan dela guretzat irautza bat izan dela, irautza mental bat eta politiko bat. Eta aktore eragile guziek, aietez goreroz lanean ari direna eragile guziek, eta gu baino lehen, zegoen mai inguruak ongi erakusten du, denek egin dugu indar bat, denek arriskua hartu dugu bakearen alde. Naiz eta ukan kontraesanak, naiz eta izan adostasun ezak, pentsat ikusirik ere ez genuela aterabidea berdin ikusten, eta beraz benetan txarotu nahi ditut bakiaren alde arriskoak hartu dituzen guziak. Edo zein alderditakoak izanik ere, jakin baitute aieteren momentuan, jakin dute beren bazterran usten beren protagonismoa, eta kapitalizatzeko, epe laburrean kapitalizatzeko gogo hori, benetan momentuaren mailan izaiteko, eta benetan pentsatzen du lurralde honek erantzun duela, momentu historikoari erantzun diola, eta benetan parte hartzeko goborantatea ukan duela. Eta pentsatzen dut bide horretan lan eskema bat eraiki dugula, zera dialogo bide bat eraiki dugula, komplementariotasuna ere osagarritasuna eraiki dugula, eta borroken molden osagarritasuna eraiki dugula, eta pentsatzen dut bide hori esker, eta seguraski ez egoaldean bezala, gizarte zibila akuilua
bilakatu dena. Gizarte zibilak erakusten du bidea nora doan, onartu duen klase politiko batekin, onartu behar da, eta txalotu behar da, politikariak onart dezaten, eta momentu gogorrak ere izan dira, luso denak oso pozik gaude, baina krispazio mementu bat izan da, gizarte zibilak behar izan du ekintza indartsu batekin, eragile guziak beren arduren parean emaiteko. Beraz, nik hori atxikitzen dut, eta pentsatzen dut hortan gaudela oraino, eta pentsatzen dut bidea eginez ohartu girela, gure ganatu dugu gaia, arrunt, eta beraz, bake prozesu batean bizi garela, eta gape prozesu hori badago, guk nahi dugulako eta egiten dugulako, eta gainera pentsatzen dut bide horretan, hainbeste gure ganatu ditugun edukiak, baionako aldarrikepana hain izan da argigarri denendako, beraz, guk ordezkatu ditugula instituzioak agintariak, estatuak, beren lana egiten ez zutelako, eta lortu dugu eragilen konfiantza beharrezkoa eraikitzen, aintzinetzeko. Armagabetzea ezingo zen egin etak etzion konfiantza emanen gizarte zibilari, denek ez pagenu lan hori egin lehenago. Ez genuen lortuko hori, ez genuen lortuko solas egiteko eremu hori eraikitzen ministeritzarekin, barne ministeritzarekin, presoak ez palute konfiantza ez palute ukan. Bide horriarekin eta markoarekin, konfiantzazko marko horrekin, erakile zientzat erakiduela. Zetanik pentsatzen baitut egoaldean ez bezala, errefusatu dugula galtzaile irabazle logika batean sartzea. Eta pentsatzen dut gure historiak ere ez baita behar ba hain unkitua, gatazka armatuak ez baitu gure lurralde hainbeste unki behar ba. Eta hori izan da, nire ustez, benetan aintzinatzeko oinarria hori izan da. Oso ongi, Caroline Gibet-Lafaille. Mil esker, Caroline Gibet-Lafaille, beraz eskartzen dizuet gomitatu izana, 10 urteetako auto-zelebrazio, ala ere, bide horriaren 5 puntuak horretaraziko ditut, zenta anizaipatzen baititugu, baina benetan balio baitu, beraz lehen puntua zen, etari eragitea borroka armatua galdi zezan, eta elkarrizketa pistea Frantziako eta Espainiako gobernuekin. Gatazkaren ondorioak aipatzeko, hori armagabetzea gertatu da. Gero baldintzak badakizu, pixka bat berezia izan dela. Bigarren puntua izan da, sustatzea, Frantziako gobernua eta Espainiako gobernuak sustatzea, onar zezaten dialogo bat idekitzea. Beraz, dialogoa idekitzea. Hirugarren puntua, kontselatzen genuen, neurri importanteak hartzea, berraskiditzearen sustatzeko, biktima guziei laguntzeko, onartu egin zitzaien kaltea, beraz, berradiskiditzea sustatzea, gobernuaren partez, biktima guzien onarpena, laugarren puntua, irakurtzen dut, beraz, gure gatazken konpontzeko esperientziagatik, beste gai batzuk aipatzen dira, bake iraunkorra sortzeko, gomendatzen dugu, eragile politikoak elkarrekin bil ditezen gai politikoa hitz egiteko. Hartu gira, Frantzian, bake prozesua hitz egin duten personak, atxilotu direla, eta auziperatu, eta 5. puntua, eta ez baitzaitu ez eta inbeste espertuko bide horrekin, onartzen dugu, batzorde bat antolatzea, gomendazen horien obratzea kontrolatzeko. Beraz, ikusten dut entusiasma behan, ikusten delaik bide horria, pentsatzen dugu, gauza asko, falta dela horrendik, urte horietan. Elkarrizketa estatuen bidez, ostion gauza batzuk entzun ditut, nuen ulertu, Cazeneuve armagabetzea lagundu zuela, hemen ikasi dut, ongi zen, gero ez dut ikusi ere, solasik berra diskidiatzeari buruz, ez dut ikusi alta badu
hainbat urte hori lantzen dutala, eta biktima guzien onarpena, berdin da, berba, utxegin dut hori. Bo, ez da oso larri, seguraski gertatuko da, eta gauza anitz gertatzena egiten ari baitira gaur egun. Ara, gero, beraz, ukan dezakegun galdera da, zergatik azkenean alako zeltasunak ditugun, polo edo gune bat, sortzetik, etxai absolutua dena gune hori eraikitzetik, ezin dugun pasatu arerio politiko batetara. Demokraziaren berezkoa den prozesu batean, azkenean gure etxaia zenari leku bat uzten diogu. Nahi badugu bakia eraiki, behar diogu leku bat utzi, arerio gisa onartu, eta behar berra aski detzen alda, ez dakitu hain urrunu joiten alda, bederen leku bat utzi eremu politikoan. Hori, erri anitztan gertatzen da, baita diktadura batzuk ezagutu dituzten erri batzuetan. Beraz, biztan dena, pasatu etxaitik areriora, kontrakora, berra diskidetze molde bat da. Eta beraz, baldintza batzuk ezar daitezke. Azkenean berra adiskidetzea, berdin az daiteke presoen estatutu berezi bat emaitea arte, haien urbiltzeko, urbiltzen ditugulaik baldintzako obetu behar zaizki, eta ez txartu. Erran nahi du ere gatazkako biktima guziak behar direla onartu eta kontuan hartu, gatazka aipatzen balima da, onartzen bada gatazka aipatzea, bakea aipatzen da berri adiskidetzea, berra adiskidetzen bagira nahi du gatazka bat izan zela, alta gaiak ez du kontsensua sortzen, leku guzietan, hori zer da, alta izan dira, bai gatazkak, hori da deskribapen arazo bat iduriz. Eta gero, nola idatziko dugun historia hori. Beraz, hor, bideogia aipatzen zituen puntuetan, bada gauza hori, nahi bat dugu berre adiskidetu, beharko dugu errelatoa, kontakizuna elkarrekin idatzi. Horrek eran nahi du, bi parteak, bi alderdiak, beharko dutela hitza hartu. Nola eginen dugu? Eta nori emanen zaio hitza, etxaiak izan direnen artean, ikusi dugu Italian gertatu zenaz, plomuzko urten ondotik, ezin da erran, gauza horrekatua izan dela, eta horrek ez du berra diskidetzea laguntzen. Beraz, badira puntu oso abstraktuak, aieteko bide horrian aipatuak, ikusi behar da, garantzitsua da, ikustea nola konkretuki gauzatzen aldiren, elkarrekin bizitzeaz aparte, edo urgunago, behar da antolatu bizikidetza. Eta oso zaila da, gatazka izan dela ez dugularik onartzen. Beraz, ez baita aski gizarte zibilak eskuardezan, ikusi dugu zer diren biktimen eta galeko biktimen eta etako biktimen arteko solasaldiak. Bakigu Euskal Herriko egoeraren originaltasuna dela gizarte zibilaren eskuartzea, hala ere prozesua ez da eraikiko estatuak gabe. Hala, ez nahiz, sobera luzatuko. Bai, hain justu, Karolinek esan duena da kontakizunarena, hitzena. Ikusten da, datozen urteetan, gerora begiratzen badugu, funtsezko arazoa izanen dela. Nahi nuke, jakin, bakoitzak nahi nuke jandezan, gatazka kontu hori, bake prozesu kontu hori, ze ikusten duzue, hitzoien azpian zer dago zuentzat? Gizarte zibilean bada eztabaida bat, hortaz, ez gataztarik ez izan, ez bake prozesurik ez da izan, abertzale batzuek ere, xehetasunetan sartu gabe, izan dute, ez da bake prozesurik izan. Zer diozue hortaz? Bai, hori, kontu hori, zure eztabaidaren eskema ikusi udanean, ahitu naiz galde horrekin, eztabaida horrek ahitzen hau.
bake prozesua guk forest soziala aipatzen dugunean da bake eraikuntza prozesua. Egia da ez dela bake prozesu klasikoa definitzen nazioarteko estandarretan aipatzen den bezala. Bai, noski, ez gaizki hartu, gogoeta bat da. Baina egia da, agitu naizela, eta azken egunetan elkarrizketa batzuk egin ditut, Ipar Euskal Herriko prentsan, Euskal Irratiak, Mediabaz, Berria, eta denek egin dute galdera hori, eta agitu nau. Zein da, non da arazoa? Bai, gu, noski, ez gaude bake prozesu batean, ze Espainiako estatua ez dago hor. Berak, oroitarazen nahi nuke, ala ere, aiete adierazpenaren gibelean, bada akordio bat 16 puntukoa, armairu batean sartua da, hirugiltzarekin, baina bada hori. Eta orduan da, etaren eta Espainiako gobernuaren artean adosteko puntuak dira. Gero Rajoy iritsi zelari gobernura, hori, ez zuen, mai hortan, Osloko maian ez zuen jarri izan nahi, eta orduan prozesua ez zen abiatu kasik. Baina ez da bai da hori, nik errango nuke nahiko ajarroa dela. Zergatik ajaroa. Bai, azalduko dut. Bai, bakea eraikitzeko prozesu batean gaude, osagai guziak hor daude, etaren desarmatzea egina izan da, nazioarteko estandarren arabera, eta desegin da, sostengatua izan da, eta ez da nola egan, baina nazioarteko komunitateak onartu du hori, behetsi du. Beraz, aldean hitzetako prozesua da, ikusten dugu hemen, eta bai egoaldean ere, ezin da egoaldean lan esparru ezberdinak daude, badira joan etorri hainitz, eragile politikoekin, sindikalekin, ez dute dena publiko egin nahi, eta ez da arazoa. Baina egia da, kuadro bat badugula, esparru bat badugu, bai, egia da, Espainiako estatua ez dagoela, ez duela parte hartzen. Nahiko genuke sufrimendu hori aintzat ardezan eta Frantziak ere nahi genuke galen ekintzak badakigu, frogak badira, nik egoaldean lan egiten dut, orduan nik gai hori iparaldekoei uzten diet, baina erreakzio txobat, eitxoin, bukatu nahiko nuke, Beatriz, mesedez. Barkatu, badakit, badela denboraren ertxadura, baina hala ere bukatu nahiko nuke, ze usteut gai garrantzitsua dela. Bakea eraikitzeko prozesu batean gara. Nahiko genuke Espainiak parte hartzezan eta aintzat hartzezan sufrimendua. Baina ez gara bere zai egongo. Eta ez badugu zai, bestela ze egingo dugu, eserik egon eta itxoin, ez, guk segitzen dugu aintzina. Gure artean baketuko gara, egitaren artean, hori da kontua. Gero, egoaldean badugu ohitura txar bat horrekin utziko dut, da terminoak oinahitzat hartzea ez da baidetean. Adibidez, etaren demobilizazioa adibidez. Jendek erraten zuen, bai, behar da, desegin behar da, gu joan gera, nazioarteko hitzen bila, eta gero ikusiut etak adierazpena egin zuela, elkarrizketa bat eta egin zuela, eta bazen demobilizazioaren terminoaren karikaturizazioa ere bazen, disoluzioa ipatu behar zen, berba oker ibili ginen, baina egia da badirela eztabaidak terminoen artean, eta ahitzen naiz, azkenean ez da funtsezkoa eta zure galderak ahitu naburtan. Bai, erreakzio bat, mesedez, Karolin, ze berriz irakurri dituzu aieteko bideogaren 5 puntuak, badira 2 ikuspuntu hor, baina ene ezkerraldean, berak dio gauzek aintzina segitzen dutela, baina zuk ikerlare gisa, zuek distentzia gehiago duzu, nola ikusten duzu? Bai, uste dut terminoak garrantzitsuak direla, hala ere. Berez, erran duzu, eta egia da, desarmatze prozesuan
nazioarteko behatzaileak baziren, baina badira bake negatibo eta bake positibo kontzeptuak, hemen bake negatiboa da. Izan ere, demilitarizazioa bada, baina hala ere betiko kontua da. Hau da, estatuek ez dute parte hartu prozesuan, eta orduan egoera oso ezberdina da. Ezin da konparatu beste herrialdeetakoekin, adibidez Kolonbian berriki, Ipar Irlanda, Hego Afrika. Baina, gatazkaren nozioari buruz, hori bai funtsezko erronka da, Espainian adibidez, ez dute onartzen gatazka izan denik ere. Eta hori, nola deskribatu, gerla, gatazka edo elkarren kontra joatea, nik uste dut, hala ere gutxienez onartu behar dela, edo bestela zer da, terrorismo esporadikoa. Estatu espainolak hori dio, baina noski hori Euskaldunen aldetik erronka da ezagutaraztea izan dela, jakinaraztea, onartaraztea izan dela gatazka bat Euskal Herrian. Anaiz, zer diozu? Bai, galdera. Bai, gatazka nozioa, bake prozesuaren nozioa, ze ematen den hitzoien gibelean. Nik uste dut, hitzoien azpian ematen dela, gatazkaren baketzea, konpontzea, nik agusen ikuspuntuarekin bat nator ez gara terminologia gerla batean hasiko gure artean. Uste dut denok ulertu dugula zertaz ari garen, aintzineko mahai inguruak ongi erakutsi du. Hautetsi guztiek erran dute gatazka badagoela, eta gatazka hori bada lujalde honetan egonda, eta horregatik ez dugu atseman atera biderik presoentzat. Ze estatuak ez dira gaur demokratikoki eta politikoki erantzuteko lujaldeek ematen dituzten galderei. Nik Espainiako estatua ere sartzen dut hortan. Nik atzera egin nahiko nuke, barkatu, baina eskema klasikora itzuli nahiko nuke negoziazioen eskemara. Nik bake prozesua defenditzen dut, behar xantza izan dut, lehen pertsonan bizi izan dut, horrek ondorioak baditu, ahemanetan, sinesmenetan, ikuspuntu berritzailean, baina nik uste dut guk hemen egiten dugun bidea, guk atsematen ditugun akordio horiek, eta eduki politikoak horrek guztiak eramango gaitu mahai ingurura. Guk hemen iparraldean nahi ala ez, paradigma aldatu dugu. Aztertu dugunean, ikusi dugunean, estatuak ez du inoiz onartuko mahaiera jartzea gurekin, talde armatuarekin. Ze egingo dugu? Jasanen dugu, ala erakutsiko diogu estatuari zer egin behar zen eta hola konpontzen dira kontuak. Iparraldeko anistasun guztiak, gizarte zibilak eta hautetsiek erakutsi dute gogoa zeintzen, borondatea zeintzen, lujaldearen nahikeria zeintzen, erakusteko hoja nola konpontzen den gatazka. Badago gatazka politikoa, bake prozesua behar dugu, eta zuen justizia horren zerbitzura ezartzea beharrezkoa da iparraldean, Ipar Euskal Herrian beharrezkoa da, epaile batzuentzat gizarte zibilak zaintzen du hori ez berriz gertatzea, eta Ipar Euskal Herrian gaur egun arriskuan ematen duena ordena publikoa, hori da Frantziako Ministerio Publiko Antiterrorista. Guk logikak irauli ditugu. Ez dugu etxaia bilatu gure artean. Ulertu dugu gaur egun, ez dakit ze izango den lujaldea etorkizunean, ez dakit nolakoa izango den geroa, ez dakit nora eramango gaituen bide hori, baina bide horrek ez dit gehiago beldurrik egiten. Ze nik denek ulertu dugu, politikan elkarren kontra gaudela, baina denek hemen elkarrekin bizi nahi dugula, eta problematika horien guztien aterabidea atxemateko Parisek ere parte hartu beharko duela. Gehitu nahiko nuke ala ere urtetan eta urtetan
bake prozesuaren terminoa etorri zela, hainbat sektoreren gandik, eta justuki gatazka ukatzen zuten pertsonetatik zetorren orduan. Ikusi udanean eztabaida hori, enekien eztabaida hori zegoenik, ahitu naiz eta ahitzen naiz gaur ere berriz aipatzea, nik pentsatu dut, galdera hori behar kanpotik dator, behar ez da gehiengoa, baina badago, orduan, bai, eztabaida garrantzitsua da, Nik, egia da, hasi naiz esanez ahitu naizela, hori egia da, zintzotasunez ejate dut, baina izan behar da eztabaida hori. Espainia eta Frantzia ez badatoz prozesu hortan parte hartzera, ez da hoien zai egon behar. Ez ditugu itxoin desarmatzeko, Mariano Rajoyren teoria Barne ministroak esan zuen, etak badaki egin behar zuen, Guardia Zibilari armak eraman, eta guk hartuko ditugu arma horiek. Mesedez, zer da hori? Hori inteligentzia politikoa da? Ez, hori azken egunetan aietekoek erran digute ez zutela ulertzen Espainiaren jarrera. Nola hitzordu hortan ez diren agertzen, desarmatzean nola ez duten parte hartu. Hobeda armak zulotik egon baino, gaur dauden egoeran egotea, ez? Desarmatzea baino 15 egun lehenago, samartzialetan, Euripean zulo bat agertu da. Hobeda hori guztia desarmatzea, ez? Espainiako gobernuaren postura olakoa da, eta ez da haien zai egon behar. Orain beste gai bat aipatuko dugu, erronkak, datozen urteetarako erronkak, ze egun hauek pasatu eta uste dut gizarte zibilak badituela duda batzuk, ze gertatuko da gerora, zer egin dezakegu, ze espero izan dezakegu Frantziako eta Espainiako gobernuetatik, anaiz zer diozu? Nik bat egingo dut mai inguruko gogoetekin. Aieteko 10 urte hoien ondotik, badakigu ziklo baten bukaerara iristen ari garela, urrats baten bukaerara, eta behabiatzeko behar dugula, eta ambizioa behar dugula. Berriz aurkitu behar dugu ambizio hori, Aietek sortu zigun ambizio hori urrunago joateko. Uste dut bidea egin ahala ulertu dugula Aiete etzela soilik gatazkaren ondorioak konpontzea. Aintzina egin ahala oartu gara desadostasun politiko puntu guziak, adibidez Euskarari buruz. Hemen elkarte euskaltzalek, adibidez, erakutsi dute beharra bazela, benetan, agenda bat behar zela lujaldean, agenda politikoa, ze denek eraiki nahi dugu, elkar bizitza hori. Baketze kontu hori, ni enaiz inorekin sarretu lujalde honetan. Uste dut, egiak berak ez duela baketu beharrik, elkarrekin bizitzen ikasi behar du. Aniztasunean, bakoitzaren historiarekin, bakoitzaren iraganekin, eta hor bada animaleko erronka. Eraiki behar dugu memoria bat, hautetxeek aipatu dugu, memoria barneratzailea. Joan behar dugu, ulertu behar dugu ze gertatu den, asko begiratu dugu zertzen etaren historia, baina denako hartu gara harago doala kontua. Hori dena ondorioa dela, orduan jatorrian zer dago, hemen iparaldean ze gertatu da. Inor ez da bazterrean utzi behar. Aieteren ondotik eraikitzen ari da belaunaldi bat eta erronka handi bat dugu, memoria eta eraikuntza, kontakizunaren eraikuntza erronka, nola egin kontakizun horiek denak elkarrekin bizi daitezen, eta gu ere elkar bizi gaitezen, sufrimendu horiek guztiek gaindituta, bermatu dezagun denen hitz librea. Denek negar egiteko eskubidea izan behar dute, jendea galdu dutelako, naiz eta batzuentzat txokagarria edo mingarria izan. Badugu ardura kolektibo bat hortan, ze bestela frustrazioak sortuko dira. Eta gero nik uste dut, eta
goizontako hautetxeen hitzak hartuko ditut berriz, beste adostasun bat, kontsentsu bat sortu behar dugu. Aieten egin genuena berriz egin behar dugu. Nik uste dut Baionako adierazpen hori hor dagoela, aintzinarazi dugu, baina orain ez da aintzinarazi behar da, aldatu behar. Behar da, aldaketak behar dira, elikatu behar da, eduki gehiago eman behar zaio, ambizio gehiago eman behar zaio, ze orain ere, nire ustez, oraindik ere edukian eta espirituan bide hori bat zen, eta bide hori naturalki jartzen ari da, beste arazo batzuen kudeaketan euskara kudeatzeko adibidez, lujaldeak erantzun du, gizarte zibila atera da kalera eta hautetsiek bat egin dute eta Parisera joan dira errateko hau ez da onargarria. Eta bat nator, hala ere, errateko, egia da, epe laburrera, Kontseilu Konstituzionalak, hala ere, ahiskoak sortu dituela, hori, hala da, Caroline Gibela-Fay. Pentsatzen dut, asko begiratzen zaiola armak ebatzearen historia eta etaren desmilitarizazioa ban. Azkenan, zergatik badira pertsona batzuk armak hartzea erabakitzen dutenak. Testu inguruak agintzen du, biztan dena, horitzen gira frankismoan hasi zela, 60 urte baino gehiago iramen baitzituen, eta ziren arrazoiak seguraski, ez da, soziologikoki definitzen aldira, Euskal Herriaren geroa da ikustea ea gatazka armatua sortu duten arrazoi horiek aterabiderek aurkitu ote duten. Ea galdera sozialak, gai sozialak, lurren gaiak, laborantza lurrak adibidez, etxe bizitzen gaiak, hizkuntzaren gaiak eta aterabideak aurkitu ote dituzte. Eta horiek baitzituzten gatazkak sortu, beraz, pentsatzen dut hori dela. Ez armak isildu dira, baina arrazoiak. Borroka klandistena horretara eraman dituztenak aterabideak atseman ote dituzte? Bestalde, anaizek erraiten zuena kontaketa eriburuz, edo zuenek bere kontaketa egin ahal izan dezan, bere ala kondenatua izan gabe, biztan dena garrantzitsua dela hori ere. Gero, suertea du xantza, hemen daukazuena, eta asko parte hartzen duzuen hemen, engaiamendu politikoaren eta elkarten engaiamendu dinamika oso indartsua daukazuela, oso garantzitsua da, eta egonkortasun gehiago ekarriko dizue, eta geroaren etorkizunaren eraikitzeko gaitasun handiagoa emanen dizue. Beste lurralde batzuetan askoz molde aktiboagoan. Agus, zuk desafioak, zuk segitu baitituzu egun horiek, hor aieteko 10 urten ospakizunetako egun horiek. Nola ikusten duzu geroa etorkizuna eta konkretuki egutegi bat, xetasunetan sartu gabe. Etaren disoluzioaren ondotik gu egoaldean bizi izan dugu, Michel Garrikoitzek bizi izan duena Paristar kazetarik. Dela konpondua zen, dela bukatua zen, eta behar izan da kontsensu berri bat eraiki, parte politikoarekin eraiteko, ez zela bukatua. Eta segitu behar da, eta orain ondorioei buru egin behar zaie, gatazkaren ondorioei. Guk aipatzen dituzu bortizkeria zikloak gehiago. Zenta, ego Euskal Herrian gatazka politikoaren gaia, ez da baita gai delako. Eta beraz, 3 ezaugarri edo identifikatu ditugu. Lehenik biktima guziek duten egia, justizia eta onarpenerako eskubidea. Hori garrantzitsua zen guretako. Gaur egun, aiete aintzin eta ondotik, bada diskriminazio eza. Etaren biktimak diskriminatuak sentitzen dira, gauzak batzuk gertatzen direlaik, eta estatuaren biktimak, horiek diskriminatuak baitira, 2. mailako biktima atzat hartuak direlako. Eta hori, beraz, irudimen kolektiboan egualdean, biktimak aipatzen direlaik, berehala pentsatzen da etaren biktimak. Ez berehala biktimak guziak hori, irudimen kolektibo hori hautsi behar da. Biktima guztiak atxiki behar dira gogoan, eta atera ideia horretatik biktima alderdi bateko biktimak dira. Biktimak denenak dira, gizartearenak dira, eta gizarteak lagundu behar ditugu. Gero presoen gaia. Antzinamendu handiak izan dira.
eta bukatu, isolimenduarekin bukatu dugu, urruntzearekin bukatu dugu, berezkotasun politika batekin, hor bazen lehen graduarena, DPS estatuaren antzekoa, bon, hori gaur egun Euskal Herriko presondegitan daude denak, edo Euskal Herriaren inguruan, eta gehienak, salbu bat, bigarren mailan edo hirugarren mailan dira. Hori da Espainiaren politika, politika penala. Gaur egun bi hiru helburu berezi. Lehenik, beraz, presondegiatako politika berezi horiek behar dira desegin. Preso batek bere gartzelaldiaren hiru laurdenak bete dituela, ditu eskubideak horiek ez dira sekulan onartuak. Gero, Euskal Herriaren inguruan dauden presoak Euskal Herrira sartu behar dira, eta hirugarren elementua da Europako erabaki hori erraiten duena kondenak behar dira bildu, Frantzian bete dituzten kondenek behar dira kondatu beren kondenetan. Eta bada laugarren bat, eta gaur egun importantea dena ego Euskal Herrian, Euskal gobernuak eskumenak bildu berri ditu penitentzia moduan, ber gizarteratze politikak behar da eraiki definitu behar da. Hori eztabaida importantea da, memento honetan proposamen oso interesgarriak entzuten dira, Euskal Gobernutik, hori urruntzen ari baita zigorraren logika horretatik, kondena molde gogorrean beteara ez darena, eta Europako standartetatik gehiago urbiltzen direla, baina politika publikoak ebaluatzen dira, gauzatzen direnean ikusiko dugun hori nola antolatuko duten hirugarren elementua memorio kritiko inklusiboa. Hori bada kontaketaren bataila, gudua. Hori biztan dela elementu zentrala dela. Hor badira desberdintasun handiak. Debate handia dago. Ez da baida handia. Zergatik. Zergatik gertatu den guzi hori. Zergatik izan dira gauza horiek. Hor gaur egun oso kezkatuta gaude. Badira urteak beti gai horren inguruan ibiltzen girela eta erantzun berdinekin. Alderdiak hor dira, totem batzuk eraiki dituzte, termino batzuk oso zaila dira suntsitzeko totem horiek. Nola aintzinatu? Zergatik kezkatuak gaude gizartea oso azkar aintzinatzen delako, bada debate oso desorekatua alderdi politikoen eta gizartearen artean, gai horren inguruan. Egia da alderdi politikoen artean bada oihartzun mediatiko handia, beti behin eta berriz ateratzen dira, badira tentsio gune handiak, horrai etera etorrikira, 3 hastetako tentsioa izan da gai horren inguruan. Eta zergatik kezkatuak gaude, zenta horrek akidura bat, nekadura bat sortzen ari delako, eta guk nahi dugu, beste batzuk nahi dutelako hori aldea azkarregi itzuli. Guk ze egin nahi dugu. Debate hori krispazio eremutik atera, totem horietatik atera, termino horietatik atera, eta eremu erainkitzaile batekin sartu, mikrokosmotik atera, eta lanketa eraikikuntza eremu batera etarri, izan dira gai oso tentsio handikoak, ongi etorriak, presoa egiten zaizkienak, gaur egun konpontzen ari da. Eta alta krispazio politiko gai handia izan da Euskal Herrian. Zifra bat emanen dizuet, aurten izan dira, 25 karzelatik ateratzea eta 2 ongi etorri. Haintzineko urtea, 28 eta 7 ongi etorri. Herritar batik alditen bat diozu, ongi etorri erranen dizute, haste guziz badirela. Ez da egia, konpontzen ari da. Oihartzun mediatikoa da oso handia, kazetariak hor ez dut balorapen bat eginen, nik baduten kriterioa. Baina, mediak, komunikabideak eztabaida politikoaren oihartzuna emaiten dute. Eztabaida hori ez balitz, gai hori litzateke aipatuko. Hori tentsio gune handia da, hori behar dugu egoera eraikitzaile batera ekarri zergatik. Denek eraiten dugu kezkatuak gaudela. Gazteria Euskal Herrian, ez daki norzen Miguel Angel Blanque, norzen Lasata Zabala. Enkestak eraiten dute. Gaztei eman behar zaie
giza eskubideen kultura bat, bakearen kultura bat, ez eta gatazkak beti izanen baitira. Eta hori solasaren inguruan, eztabaidaren inguruan, eta beraz, bestela, krispazioa emaiten zaie gaztei, solasaldirik eza. Beraz, bada kontraesan bat. Guk denek politikoek, sindikatuek egiten duguna, erraiten duguna, eta errealitatea. Oso zaila da horretara teltzea. Bai, preseski, Ipar Euskal Herrian, ikusi dugu aitzeko mailan, bada kontsentsu bat alderdi guzien artean, salbu Rassemblement Nazionalarekin, alderdi guziek partekatzen dute, alako ez dakit kontsentsurik baden, egiazki baden, iduriz hasteko bai, izan dira bilketa batzuk, frogatu da, eta beraz, zein da desafioa orain, zein da erronka, nola egin, nola negoziatu Frantziako gobernuarekin, gaur egun hauteskunde lehendakaritza hauteskundeak aldu dira. Gako momentua izan ote daiteke hori debatearen aintzinarazteko eta terabideak aintzinarazteko erantzuteko kontsensua baute den, bai, badago kontsensua eta agertu da lehenago, gainat pentsatzen du kontsentsu hori badela egiazko borontate bat beste zerbatetara pasatzeko. 10 urte berantago egin dugun guziaren ondotik bada beste zerbatetara pasatzeko gogoa. Eta hautetxeek oso ongi erran dute, oraingo gizarte zibilak beharko du berriz abiatu mobilizazio indartsu baten fase bat, gobernuak ekin dezan edo bederen urrengoak eta buka dezan gai horrekin. Pentsatzen du gaur egun bat dela kontsentsu bat Ipar Euskal Herrian. Ez dugu onartuko egin dugun guziaren ondotik, zenta bai, denei eskatu dugu, atzo barkatu, atzo ez dakit zeinek erraiten zuen, alako prozesu batek, bake prozesu batek, bat hasten da pertsonan, lehenik pertsonak behar du bilakatu, aldatu, bere goxotasun eremuetatik atera, eta pentsatzen hor, bai, behar dugu, beharrezko zaigu, presoen gaia bukatzea, jakes dion askatzea, lasaiki gero, zenta tempora eman emaitu, gero ikusteko zein diren gaiak, gatazka sortzen duten gaiak eta landirean emaiten dutena bizikidetza hori epe luzerako. Eta goizuntan aipatu dituzte, hizkuntza, kultura, lujaren kudeaketa, eta pentsatzen dut lujalde honek baduela gogoa arazo horien mailan izaiteko. Beraz, egia da, oraindik ere, galdeginen digu, arriskoak arditzagun, asmatzaile izan gaitezen, eta Parisek entzun gaitzan gure anistasunean eta gure osagarritasunean, eta gu hasteko hortaragoaz, eta baita hautetxeak horren beharra baitute, zenta Parisen entzun gaitzaten, hemen behar da gizarte zibilak indar hageman hori antola dezan. Hori ostion ez dut egan, indarra izan da ere ulertzea bakearen eraikuntza hori, estatua ez dagoelarik, indar hagemana beti atxiki behar dela, ez da negatiboa beharrezkoa da, eta hori pasatu behar da, barne, mobilizazio batzuetatik, eta ekintza, desobedientzia zibileko ekintza batzuen bidez ere pasatu behar baita, eta legitimotasuna baita konta. Hori da, eta legitimo garela pentsatzen dut badakit. Caroline Guibé-Lafay indar harremanaz, poderearekin eta botere politikoarekin, nola ikusten duzu, zuk, zein da zure sentimendua? Ez da behar neri, ez zait behar neri galdetzeko, nik anaizi galdetu nahi nion. Bai, egia da, dudarik gabe, gizarte zibilaren lekua funtsezkoa izan dela. Bortizkeria ziklo horrekin amaitzeko, baina zure ustez nola egingo duzue Frantziako estatuarekin hitz egiteko, ze haientzat
gainera garaiontan, hauteskunde garaiontan, botere zentraletik nahiko urjun izanki, nonbait ez da haien lehentasunetan, orduan zure ustez, nola, noski, badira, hautetsi politikoak, pertsonalitate politikoak ere zuen alde, Euskal Herriaren alde, ari direnak, baina zure ustez nahikoa izango alda, hautetsi gutxi batzuekin, indar harreman hortan leku aukaiteko. Bai, lujalde honetako hautetsientzat errespetua handia dut, zeren nire ustez kemen handia izan dute eta Parisen gure ahotsa entzun dute, justuki. Behar kanpotik batzuek uste dute tokiko hautetsiak direla, guretzat ez dira tokiko hautetsiak, guretzat lujalde honetako hautetsiak dira, eta gauzak asko aurrerazi dituzte, eta desarmatzean ere ustez hori esker eginda hautetsi horiek jakin dutelako ulertarazten Frantziako autoritate politikoari gizarte zibila bururaino joango dela, eta gizarte zibila prest dago. Prest dago. Naiz eta atxiloketak izan, naiz eta preso joan, lujaldearen etorkizuna jokoan dagoelako, eta nik eskema hortan sinesten dut, benetan. Eta uste dut, oraingo fase berri honetan, erabaki beharko dela laizter nola, zer izango den urrengo mobilizazio sekuentzia, Parisek uler dezan, ez kudeaketa, hau da desarmatzearekin gertatu dena, ze izan da, estatuak zerbait kudeatu du. Estatuak azken finean kudeatu du, bake artisauekin, desarmatze hori, bake artisauek haiek defenditu zuten esparru hortan, esparru hori izanki, nire ustez, nazioarteko estandarrek gomendatzen zutena, noski, zalantzan jar daiteke, baina hala ere, gertatu da, eta ahalbidetu du, hala ere, gauza asko ahalbidetu ditu, eta hoien artean Frantziak esku hartzea, eta Estatu Espainolak ustea egiten, eta ez zen gutxi, izan ere, mementu hortan, bake prozesua ikusiz zertan zegoen. Orduan orain fase berri bat hasiko da, eta garai hau ezberdina da, hainbat eta hainbat arma antiterrorista daude, iritzi publikoa diskurtso antiterrorista hortan murgilduta dago, Bataklanen epaia bidean da, eta orduan zailagoa da gure ahotsa entzunaraztea, baina hala ere, ni sinetsitanago lujaldeak atxemango duela, zer egan eta nola egan jendea mugiarazteko eta blokeoak altxatzeko. Agus, prentsa ongi irakurri baldin badut, eta azken bi egunetan aipatu duzuna ongi ulertu baldin badut, uste dut, badirela bermeak behiz ez gertatzeko, orain esan duenaren ildotik, nola ikusten duzuzuk, indar politikoien aurkakotasuna gauzak behiz ez gertatzeko. Bai, erantzungo dut, baina hala ere erreakzionatu nahiko nuke naizek ejan duenari, kontsentsua aipatu nahiko nuke, zuk esan duzu indar harremananik kontsentsua aipatuko dut. Koeraikuntza izan baita, prozesu hori koeraikia izan baita, eta pixkanaka erakundeak, politikoak, sindikatuak, denek parte hartu dute prozesu hortan, erabaki dute parte hartzea, eta orduan alde aniztasuna aipatzen dugu, eta adibide bat emango dut. Nola, ulertu behar dira besteen beharrak, eta hor nahiko urrun gaude egoaldean. Adibidez, sareko presoen sostenguan, sindikatu guziak hor daude, bai UGT, bai bi pertsona bakarrik doaz, bai, baina haientzat, ariketa garrantzitsua da hori egin dutelako. Sareri ematen dio aniztasun handiagoa, kontua ez da bakarrik kantitatiboa, kualitatiboa ere bada, eta orduan gaur egoaldean hortan gaude. Bada, prozesu aldean hitza, eragile askorekin, eta bakoitzak badu bere eginkizuna, eta hori zaindu behar da, mimatu behar da.
jendek ulertu behar dute zergatik batzu sartzen diren eta ze zailtasun dituzten. Batzutan begiratzen diegu bestei gure betaurrekoekin. Ez, haiek ez dute egin behar guk egiten duguna. Denak egokitu behar gara bestei eta hola eraiki da, nik esaten dut eskailera bat dela eta mailaz maila igotzen ari gara akordioen bitartez eta gaur egun presoen gaian oso fase garrantzitsuan gaude, kontsentsu beharrezkoa da, instituzionala, politikoa eta presoekin ere, ze presoek ere egingo dute bide hori. Orain, berriz ez gertatzeko baldintzak, hori bake prozesu estandar guzietan gertatzen da, gure helburua da ere. Gaur ez dago bermatuta momentuan, ez da oraindik egana, nik uste dut bi osagai badirela, garrantzitsuak, bat ondorio guztiak konpontzea, denen postasunerako, biktimen kontua, presoen kontua, diskriminazioak alde batera ustea, kontakizunen kontua, anaizek esan du oso garrantzitsua da hori, kontakizun bakar bat ez da izango. Bi ere ez dira izango dira kontakizun ezberdin asko. Eta lortu behar dugu kontakizun guztiak adierazi ahal izatea, demokratikoki, askatasun osoz, gaur egun ez da ala, eta gero elkar entzun behar dugu ere. Hori izan behar da fase berri honen oinagian. Elkar ulertzea zaila da, ez dut esango araino joan behar den, zergatik gertatu den hori guztia. Oso zaila da, ze sufrimendu asko dago, zauriak oraindik zabalik daude, eta zauri guztiak ez daude itxita. Baina, eztabaida hortan hala ere elkar entzun behar dugu, eta momentuan ez dugu lortzen hori. Eta belaunaldi berriak datoz ere, eta haiek bermatu behar dute ez berriz gertatzea. Haiei transmititu behar zaie kontakizun bat, poliedrikoa esan daiteke, kolore guztietakoa, behintzat, kolore guztiak agertzeko, eta kontakizun guztiak errespetatu eta entzun behar dira. Gero ez gaude ados, ez gara inoiz ados izango zergatiei buruz. Hainbeste sufrimendurekin bai hegoaldean eta bai iparraldean hori ezinezkoa da, baina elkar entzun behar da. Eztabaida honen bukaerara iritsiko gara, ze uste dut 11:00 utzi behar dugula, orduan uste dut ondorioetara joango garela, hitza emango diot Caroline Guibé-Lafaye, ondorio librea, nola bizi izan duzu goiza, nola ikusten duzu geroa, zein aholku eman dezakezu, zu filosofoa zara, beraz zure ikuspuntua gibezuk duzun distantziatik. Bai, hitza dudanez, erreakzio bat ala ere adierazi nahiko nuke, kontakizunei buruz, egia esan, bai, denek elkar entzun beharko dute, baina kontakizunak eta historiako kontakizunak gutxienez hegoaldean, programak bataila baten barne dira, gatazka baten barne, eta orduan zailagoa da behar nahi genukena baino zailago. Ze irakaskuntza publikoak kurrikulumak ditu, eta kurrikulum horiek sortzeko erakundeak ados izan behar dira, eta hemen ez da bat ere kasua Euskal Herriko historia kontatzeko manerari buruz ikuspegi asko daude. Orduan nola laburbildu goiza bi hitzetan gai hori, egia da bake negatiboa dela eta bake positiboa bilakatzeko Euskal Herriko gizarte zibilak badu bere gehinkizuna, presoak hurbiltzea funtsezko eskubidea da, orduan ez dakitia irabaztea handia den, baina egia da funtsezkoa dela presoen eskubideak errespetatuak izatea. Zer diozu, iruditzen zaizu benetan oso gauza txikia dela? Bai, pertsonen eskubideak errespetatzea uste dut gutxienekoa dela demokrazia batean.
bai, lorpen gisa ikustea ongi da, baina hala ere haien eskubidea da. Bai, baina oso zaila izan da lortzea. Bai, oso zaila izan da lortzea. Eta galdera izan daiteke, nola hain zaila da Frantzia eta Espainiarentzat eskubidea respetatzea. Agus, ondorio txiki bat, 3 egun horiek labur biltzeko, eztabaida horiek, bai, zure ondorioa. Bai, nik termino bat atxikitzen dut buruan, eta da, duela 10 urte ez genuen irudikatzen alere prozesu hau. Jakinez zein zen gobernua, Espainian ez zuen entzun nahi prozesu hori, eta 2014 geroztik kuadro berri bat sortu da, gizarte zibila berriz sartu baita, setasunak ez ditut berriz aipatuko, baina orain uste dut segitu behar dugula, aurrera segitu behar dugula, baina nekatuta gaude foro sozialean iruditzen zaigu beti uraren kontra, urleasteren kontra goazela eta zaila da. Baina uste dut kemena ez dugula galdu behar, segitu behar dugula burugogor eta bakea eraikitzeko elikatu behar da, egunero ureztatu behar da, egunero. Helburu berriak behar dira, erabat bat natorra naizekin. Uste dut ambizioak behar ditugula eta esan behar dugu ez. Oraindik behar dira, falta dira gauzak egiteko, baina gaurko aukera bezain edera ez dugu inoiz izan. Gehiengoa, Nafarroan, Euskal Gobernuan, Espainiako Kongresuan, osagai horiek, bakoitza bere esparruan, laguntzen gaituzte, hala ere aukera egiten. Kontsentsu politiko, instituzional eta soziala duguna hegoaldean, ni hasi nintzenean foro sozialean, 2015-2016an, ezin nuen imaginatu. Hala izan zitekeenik. Gaur, sindikatu guztiak zentzu berera doaz, gehiengo politikoa ere zentzu berean doa. Orduan, helburuak baditugu oraindik, ez nahi zortan luzatuko, jadanik esana dut, baina ni baiko naiz beti, olakoa naiz, ni berez olakoa naiz. Eta optimista naiz. Nire izateko manera da, baina uste dut ala ere osagaiak badirela baiko izateko gaur, segitu behar dugu, integrala hitza ulertzeko moduak badaude, baina hala ere, konponketa oso eta integrala behar da, ez da bai da irekia behar da Euskal Herrian, zergatiei buruz, hori alderdi politikoen eskuan dago, ez dugu lortzen akordiorik nahiko zeharkakorik, badira gehiengo politikoak, baina gehiengo transversalik zeharkakorik ez dago, orduan ikusiko, laugarren puntua, aieteko laugarren puntua ez da antziber, zeugen gibelean, badira, ahazoi batzuk, ez da bai da daiteke, baina ahazoiak badaude. Anaiz Finozatz, Bakebideko presidentea, zure ondorioa. Bai, laster jateko, aiete pasatuta 10 urtera, konpondu behar dira, ondorioak, hori da lehentasuna, noski, gatazkain ondorioak konpontzea, baina nik agusekin bat egingo dut, bada garaia, aieteko laugarren puntua johatzeko, ze oraindik ezin izan dugu hori landu, ze orain eraikitzen ari gara, ondorioen konponketa, baina uste dut orain fruitua prest dagoela, heldu dela. Orduan, bakoitzak emango du nahi duena, laugarren puntu horretan, baina uste dut hala ere, mai inguruan ez bagara eseritzen, jakiteko zer den laugarren puntu hori, ez dugula ino jakingo noraino joan gaitezken. Orduan, nik ere ez dakit positiboa naizen, optimista naizen, baikoja naizen, baina bake prozesu horrek konfiantza eman dit lujalde honetan. Niri galdetzen didatenean, konfiantza dudan Frantziako estatuan, nik errateut ez, nik hemen bizi den jendearekin dut konfiantza, gure ondoan dauden jendeekin, eta uste dut gaitasuna badugula ez etxitzeko, eta ez dugu onartuko bide itxu batera joatea. Hortan bai sinesten dudala. Mila esker. Mila esker deneri.